Nola pixatzeun honek. Ai, ama. Ezin dut moitu. Giltza gero izazkitoz barruan da ustet gaur ezingo etela etxea sartu. Ai, ama. Bueno, baina gaurko gonbidatua... Gonbidatuetako bat harri jasotzailea da, eta lagundukoit. Segurazki, hotgailua moitzen. Me katxiz la amar. Bereza egongo naiz hemen, bai. Bale, inar pizka gehiago, hemen zeskat, jetxi, esku esatia garrapatuko da. Eskerrik asko, jauna, eskerrak etorria izen. Eskerrak hemen, pelota ya, Joseba, pelotari hoia, inar, harri jasotzailea, eta proiektu berri txukun eta beharrezko batekin zatozte, ezta? Hemen, Sustabiz Fundazioa. Zein gozue bertan, zertan datza hago? Bueno, hori gazatoz apurtxu bete erakustera, zelan Euskal Pelota, Arraun eta Herri Kirolak sustatuteko fundazioa zelan sortu dan, eta fundazioan lehenengo proiektu nondik nora joango dan. Ze gauza garrantzitsua eta gure kirolak eta gure arbazuak, ezta? Eta zue, bikote, zukalden zemuz moldatzen zeate. Hori gero kostoko dugu, Ni zukaldin hamendi barik handi moldatzen hau. Bai, Bale. Hori dando moldatzen gaituko nahi kondo, Bueno, ikusiko zue pikantoi batzuk ingoitugu, ikusiko zue brotxeta bezala, hola baino berezi batekin, barazki batzuk, eta salsa bufalo ehar batekin. Ikusiko zue ze gauza eharra. Adi lagunak saio eharra datorreta. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet errezetakin nundik noa ebiliko gehan, ados? Bueno, ingo deuna da, pikantoia. Pikantoia bakizu dira oliasko gaztiak. Oliaskoa, gaztiak dira, horregatik dira txikitsuak. Eta ingo deuna da, oliaskoa iriki, eta gero ingo diotena da, aragilak endu, alde batea eraman, eta ez txupatxuz bat esango genuen bezala, makila utziko jo eta aragila pusketa batean. Hemen ere bai, garbituko jot bularra, baino hemen egalan makilan utziko jot buelta eman da aragila. Orduan txupatxuz batzuk bezala ingoitugu, eta horiek pasakoitugu, hemen prestatuko deun tempura berezi batetikan. Bakizu igual barazkik tempuratik pasata, edo gamba gabardina dian tempura batetik pasata, holako nasketa prestatuko deu, hemen da gala irina, esnia, legamia, baratzuri hautza, piper hautza eta pipermin pixka botako jau. Ingoitugu geho txupatxuz horiek bertatikan pasa eta prejitu. Prejitu hostian ingoitugu pasa bufalo saltza berezi hortatikan. Guain jungo geha horrean jo. Geho baitare ingoitugu barazkiak dazkaunak, dana makiltxotan ingoitugu, eta baitare tempura ontatikan pasako ditugu eta prejitu ingoitugu. Eta lagungarri bezala, bi saltza ingoitugu. Bat, hotzian ingodeu, Roquefort gaztan saltza, dakaula hemen, arrautza, ospina, maionesa batiteko, eta maionesa horrei gehituko jogurra eta Roquefort gazta eta baratzuria gordinikan. Eta hori erabiliko deu, bakero, barazkin bertatik pasa eta jateko, bale? Eta hemen, ingo deuna da, esan deun saltza, bufalo saltza, dala gurina, estilla, hor dakau saltza pikante murriztu bat tomatiana, eta soja. Hoi sartuko dugu ontzi batian, murrizten utziko dugu pixkat, eta loditasun pixka berba dugu, hartu irin pixka botako dugu. Zer ringo dugu horrekin? Hemen prejitzitugun txupatxuz berezi horiek pikantoiakin, gero saltza hortatik pasako ditugu gure baita, hola jarriko ditugu napatuta, bale? Orduan, izango da, pikantoiak, prejituta, barazkik prejituta, saltza hori pikantoientzako eta hau barazkintzako lagungarri. Ados? Bai. Bueno, zukalden esan dezu eze, bestalde nobeto, ezta? Tokatuko zaizu noiz itia zerbait, eta sozida deno parrilla, nukiko zuen paella, oso zehola berezila zuena. Beti bat pitxetan duelango. Bai, Bai, nik hortan naz oso... Baina dano dakau errezeta, esatezu, gaur gonbidatu batzu zetoztik etxean bintzat tortilla patata ehar bat, o oliasko bat laben, oso zingo zuen, Bai, txuleta ehar bat etxeko problemaik ez daka. Hori, ados. Bueno, nik hasiko nau, oliaskua garbitzen, eta zuek lagunduko ja zuena da, behitu, barazki hauek tiretan iten, bale? Orduan, jungo geana da, barazkitxuak,
adibidez, asane joa azalak enduko jau, kuiatxua ez da berrikan, bale? Ingo zuena da, asane joa azalak entzeko hemen, eta adibidez hemen, kendu txortena, pepita katea, eta barazkikin tiritetan, bale? Dana tiritetan utziko deu, gero bertatik pasatzeko, ados? Eta ni oliaskokin hasiko nago. Bueno, eta zue bilok, zuk inar harri jasotzen jarraitza aldezu. Aktiboa lau, ez? Momentu honetan lesio batetik nabile urteten, eta 2 urte, zail izendi, egiz izateko. Bai, ze gertatu zail, nondik da? Belaunetik. Belauna, Bai, Hazein dio, operatu, kruzatua, o meniskua, o zerrak? Kruzatua, 2017an opera honitzen kruzatutik. Bai, eta inoiz ez tekleno ezela auki. Ez. Nire operautan itxeo kruzatutik, 2 aldiz, hanka berdina. Eta elmeiko esatitxan, izena, kojo izan. Ba, utzi za patinetia, utzi za futbola, utzi za kontaktoko kirolak, eta azkenian, bai, arrantzan hasi nituan, da onjota guten, da... Katxiz lamar, bai. Ba, nik egiz izan esperientzi txarra deukinoan, 2017an, bai, opera honitzen kursatutik, ostiral baten, eta larun batin barreiro kirofonan sartuztien. Bai, arteri bat errementu zen. Ostras. Bai, litro terdi odol gaudun itxun. Bai, eta eskapa desentinoan. Eta arrezkero, belauna uni bete zen ez tala bardine. Eta, ibilina, txapelketetan da parte hartu bat da beste, baina ez lehengo sentsazio horrekin. Eta aurrian, berriro, kirofanoa. Bai, atxila, amar. Eta oin gontan makartilago danak endu, bastanteko desgazteakat. Baina, aurreko astine honitzen medikukin, eta itxura txarrek ez daukela, lana ondo indoten seinale. Baina bildurra berri oso... Bildurra kristona, urtik egia aurrea, 55 urte, ez da bardine 55 urte euki o 55 euki. Baina, azkenengo aukera hori, kartutxo hori, aprobetxa hori duten, eta ikusi nire duten, zerrek urteten daben. Ondo, zio, ondo. Orduan, Egia esan nioen oso ondo dakat, rekuperatu nahiz, da hori bai, berdana da, pasentzia esatik. Askotan nahi dugu, igual, belauna puskatuta esate, bai, 6 abeden listo ongo gea. Baina hori profesionalak eta dana ondo bai joa. Azkenean ertu berda lasai eta denbo hartu behar da. Mediko ikonera norbera da, norbera buruk izate dago, belauna ondo da, o ez. Nik bai ikustu bizimo normalako asko mejoro dela, baina... Baina egurrian ibiltzeko beste histori bat. Beste puntu bat. Aproba txiki hori emigu eta berze rekurtetan. Eta bestela, beste urtin ikasigun ofizio hori, sustabizen bitxartez, beste irakutzi eta engantxau mundu. Eta mono hori sartu dana, gaztia, ala berdi. Bueno, eta Joseba, tokaio, irekasuan, pelotari hoia aiz, eta pelotak jarraitze aldeko nola bilo ofizio, ez? Bera bere gunean itxin behar, ez elezino batea ditik, baina bere momentu heldu solako, eta ja... Eskuko mina, o gerriko? Bizu, eskotatik etan ez izin holan, asko sufriten izin dauena. Egi izan bere peloterrotan nahiko gorra da, baina, horretan ez dago nolan. Ondo moldatu baiz. Ja lan kontu ikaz eta gauze batala beste batala. Eta tania ezin. Bai, eta bain inargeo daue kirol arloan sartute kontu negaz, eta ni bapurtxu dekeu, probetan abiratuten, edo zelan esateko, gestino laetan apurtxu bete sartute. Bueno, eta guain, zaudete bilok bentzat buru belarri Sustabiz fundazioan, ez da? Bai. Esan dezu elkartu zatela, nola elkartu zate? Bizi launa zeate, launa gaztetatikan, o nola elkartu zate? Ez, Josebak azkenin, Bizkaiko federazioa itxen daue lan. Eta, ni Bizkaiko federatu mogon, exhibizioek eta bar eta plazak, hortik dakau kontaktu hori. Eta hor, sortu zen harreman poli bat, eta nik uste dut amendik urten daula. Kantu da, Sustabiz fundazioan, arraune, Euskal Pelotea eta Herrikiolak sustetuteko sortu den fundazio batala, eta lehenengo proiektue, fundazioa berez Gernikan sortuten da, eta lehenengo proiektue Urdaibaiko baiera horretan urtengo da. Eta bertan, Urdaibaiko gehi udalretan zehar, bai arnaldi parte hartzaileak antolatuko direz, umeari begire, hiru kirolak presente egoteko, topaleku soziale bilakatute, hiru kirolak batera praktiketan. Hiru kirolak esan dezunia, leheno zan arrauna, bestia zan pelota... Eta, hiru inguru horretan esango geunke, bai arrauna eta Euskal Pelotea, dauzela asenteute ez, Gerniken badaue bai esku pelota do sexta puntako klube, guren badauz itxaso daumelikuen, logikamente arrauneko taldeak, elantxobeko taldeak be Gerniken entrenetan da horrekan zehar, baina ez geunken herrikirolak landuteko espazio finko bat. Edo entrenamendurako espazio finko bat. Orduen, proiektuenen ardatz potentea bada sortu dugun herrikirol zentroa,
Ze garrantzitsua, ze ona. Eta ganera zentro hori badoala, Gernika CrossFit boxeko espazio barruen. Vale. Orduan, bor sortuten den sinergian barruen, kiroleiru betxuk handeko guz, eta gero topago gendu zen, profesional egokienak, entrenamendu zaioak eta horrela eroteko. Eta horre... Eta horra saldu ban Inar, eta harri jasotxean Inar urruzune dau, eta gero badeko guz iparaldeko jokoen barruen eta trontzaren barruen, lasto jasotxe, lasto botatxe, 5 metrora eta 6 metrora biga bate jarri dugu polea bategaz, 5 metrora emakumezkoak ibilteko, 6 puntuan hori egia esan, aspaldi ez diatela ikusi hori, eta lehenon beti zarautzan, zanpela jotan, egote zan herrikirolak, eta beti horretituen lastua botatzen za, eta oroitzapenea rasekat, baina igual azkenengo 15-20 urtean ez ikusi, saio hori. Bai, egize da, nik ikustutena, herrikirol, barrun, familia hortan, plazan geixen ikusten kirolak aizkora eta arrixe dira. Hori holan da. Aizkora eta arri gaur egun jandu. Baina leheno beti lokotxa, beste movimentu bat. Beste movimentu bat. Nigo batzen nahi zitezela zanpeleotan, asto karrerata dana. Asto karrerata dana eta hoirek endu zuen. Egia zan, hoira animalik ginja. Herrikiolak ez da, asto proba bai. Asto proba. Kuadrilla bakoitzak hartzezun asto bat, eta dana gatzetik egia zan pixkat astuantzako etzan gauza erra, egia zan. Ai, ama, asto keia galanta, Ez, baki esan, horrik disiplinak ez di errezak bez praktiketako edo nora joteko oitu. Lasto altxetan gurutik izi, bai, noraz baz. Azkenean behar duzu struktura bat, 6 metroan monto behar dana, edo, logistika ez da errazitean. Ja, eta zuen ez hori lagundu, ez da? Hori da, nik ustutena herrikirola izen dela eskutuko gauza bat, dela antiguo esan, erdera esaten da modu, eta toki itxi baten, familiar bat, saga batetik espasatoz ez dakizuna nora jun. Hala da, bai, emateu eskolari, iraita oitona eskolari izan berrikela, hori da. Eta ardibez gaztiak aukera aukitziko, hori da, nora jun. Nondik hasi, ez da, nola hasi eta noa jun. Bai, nik uste ze garrantzitsua. Eta, bai, bortxa zigara, fundazioa pasan, ian aurkeztu zan, eta lehenko kimenak, apilean bertan ez egin zezan, barri jasotxe eta erragaz, ati ireki jarronaldi modu gabi santolatuten. Eta bertara, lehenko plana horretan da bizen harri jasotxeak gonbidatu gendu zen, Lurre Rekondo, Paulo Azpiazu, eta Carmele Gizasola Bizkaitarra, Irula pasadia mendikan, irula pasadia mekosinan, bai. Azkenean, herrikilotako perfil hori apruke aldatu dabil. Aldatzen doa, nik hori ikusten dut. Pandemia eta gero... Bai, pilo bat aldatu dela. Nik pandemia horretik ikustenan oso hilde zeuela, harri gautzi. Zetorren gazteik atzetik, nik ikusten... Eta hoin pandemia eta gero, ez dakiz epasa dudan, perfila aldatu da, jaskerak asko aldatu di, crossfit munduko jenti sartu da, fitnesseko bai, sare sozialak, entrato, ian, besti, azkenin dana juntau da, eta inda hor kotel bat, moten da benez, jenti engantxau bindala eta interes bat deuela. Ze ona. Bai, ordu nik uste dut olatu hori aprobetxo bindala, gure kirola dela, merezi da bela, eta kanpotik inorrez dela etorreko... Hau laguntzea, aurrea ematen. Eta guk emigula, eta uste momentu bindala. Eta bai, eta esan dezuna, ze garrantzitsua, azkenian esatezu, jope, bai, nina eta harri jasotzen hasi, bai. Noa junbertzea, eta ja junbertzea tipo profesional batena, kosto bada... Mesedeak eskatan, aberra izten badozte... Bai, mesedeak eskatzen demora uste nik esan dekena. Txaleko izten badozte... Eta kompromiso bat, eta, zu ja talde bat bakazu egin edo ekipotxu bat, nik oinorra jun, ze izen gona, estor bat izen gona, ez, bale... Noiz hasi zeate historiotenik, noiz hasi da sustabi historio martxan? 2021 urten gara, fundazio bat martxan ipinteak be, badekoz bere lanak ez da? Bere alde burokratikoak eta be, egun batetik bestera ez da klubet altan ipintea moduren, ez? Azkenean... Noiztikan zaudete historiak ino? Negaz irurte, bai. Irurte gutxinez? Pandemi inguruen hasi gintzen zan hori buelta bat emoten. Eta, kasualidad beste holan porrolan egun baten bateri bururatu jakola ez, kontu negaz aztea. Azkenean hor, Gernikan sortu da, pelotako eragile nagusiena izan dan eta dan Jesus Manuel Madariaga, badala gaur egungo Sustabiz Fundazioko presidenteak. Ikusi dago, azkenen gurteetan, pelotan inguruen edo gure kirol inguruen, bai inguru horretan be purtsu bet, txikimendu hori be, puroi galtxean joan dala, eganen hor
zonaldea nahikoa beratxa da, Gernika eta Bermeo Apurubete holan zentro handitzat hartute, inguruen nahiko herri txikitxo da, orduen inguru horretan historikoki berrikiolak eta pelotea be nahiko presente egon da. Orduen hori galtzan joan danez, bera, buelta bat egon zen asuntoari emoten, eta beti eukin dauklaru, proiektu honek zentsu bete eukin bedauela, eta bultzada bat eukin bedauela, inguruko eragilean ganbe interes bat piztuteko, eta, gure kiolak modu honetan, babestuten joteko. Duin batian, da jendeak guztu ditzeko. Eta bultzada bat emoteko, ez? Eta orduan, hortik apurtxu bete fundazio modure urtetea, aurrera erango direzan proiektuek, eta erango direzan inguruetan, onura sozial bat eukingo dagoelakoan planteuko direzelako. Ze ona. Barkatu Josua, honek erditi moztu edo holan ondo? Bai, erditik moztuko eskilau, eta gero botako dituzue ja, hemen jarri bakil batzuk hemen, bestiak hemen, eta bagiztak, txerrik itxarraka, oso ondo. Erditiko beto, erditiko jarriko ditugu, erditik moztu, eta listo. Ikusi zuen nola inaizen diten txupatxusak, Ikusi aldezue, hau da, izterran hanka, hau izterran kontramuslua esateana, eta hemen egalakin. Eta guain zuek ondo ikusteko, ingo izuet bat izterrakin. Erresina izterrakin izatea. Gio, bularrakin pixka zailo da, baina pasientzi pixkatekin ondo ateatzen da. Inbez dezuena da baitu, Hemen diten deu, izterra normala atea. Normala. Izterra hau, hemen, daka, ukondua esango genuen, belauna, kruzagua. Ordu, inbez diauna hemen, moztu hor justu erra sartzean leku batetik, eta egiten diotena da hemen, betu, ez den diotola pixkat, eta hemen nola tendoitxo batzu azkan, laterala, hemen izua, dana moztu bertiziot horrela, bueltan ezurra iteziot, eta ja, ezurra bueltan iteziotenean, da libre da honian, iteziotenak berak agultza, eta pixka pehauta gelditzen bada, betu, tendoitxo hauek, labanakin iten diot pixka lagundu, eta iteziotenak behiko ezurran, hola jarri, eta hementzeko ja txupatxuza, garbi, ezurri gabe, mendi pasa, prejitu, beste tipasa, eta aura. Hementxe. Eta guain bestia ingoitut, hau bukatuko deu, eta bitartean jungo gea erreportai bat ikustea. Ados, bikote? Eta zehazki jungo gea boroa jatetxea, eta ikusiko zue, prestatu gue usakumiare bai, era goxo batia. Guazen bertara. Kaixo Joseba, eguerdion. Beno, hemen boroa jatetxean gaude, bera Vitali da, hemengo sukalde burua eta ni Jone naiz. Ongi etorri berriro. Boroa jatetxean produktua dugu oinarri eta euskal sukaldaritza puntu berri batekin eskaintzen dugu. Gure karta 3 hilabetero aldatzen dugu eta bertako eta garaiko produktuetan oinarritzen gara. Gure platerizarren artean, karabineroa dekogu eta denboraldiko zainzuriak. Beno, eta orain sukaldera pasatuko gara errezeta gozo bat egiten. Gaur egingo dugun errezeta izango da usakumea izango da gure protagonista, eta, azalduko dizkizuet, apurtxuet, erabiliko ditugun osagaiak. Enkarterriko ospindutako tipula morea, karamelizatutako tipulina, kimuak, azenerio krema, eta beste aldetik egingo dugu foie krema bat. Usakumeaz egindako salda bat erabiliko dugu foie krema egiteko, etxean egindako foie, eta azkenik arto karambela. Eta paintzeko erabiliko ditugu loreak eta arto kimuak. Azteko usakumeari bularkiak enduko diogu, ataletan bananduko dugu. Izterrak alde batetik, bularkia bestetik eta hegalak bestetik. Boroa jatetxea 1987an zabaldu zuten Javier Gartziak eta Asuni Barrondok. Eta gaur egun Vitali Nofit da gure sukaldari burua. Eta ni 5 urtez daramatzat hemen sukaldari bezala. Errezeta hau Vitalik asmatu zuen, gogo handia zeukan usakumea kartan sartzeko. Usakumearen bularkia edo supremak plantxan egingo ditugu. Usakumea gaur egun ez da denboraldiko produktua, urte osoan zehar daukagun produktua da. Usakumearen izterrak utxan jarriko ditugu eta laban 20 minutu temperatura basuan kozinatuko ditugu.
2008tik Michelin sarra dekogu buruan. Horrek autoexigentzia handia eskatzen digu, eta guretzako erronka bat da izar hori mantentzea. Foie krema egiteko usakumearekin egindako salda erabiliko dugu, gure foarekin, irakinalditxo bat emango diogu, eta gero turmisarekin birrinduko dugu. Beno, badaukagu dana prest eta hasiko gara plateratzen. Beno, Joseba, hemen dekozu gure proposamena, eta badakizunan gauden, boroa jatetzean. Beraz, laster arte. Agur! Ai, ama, ze itxura plater horrek, eharra gila esan jatetxe paregabia dakazue eta ikustea ze gauza txukunak dituzuen, eharra zukaldia ikuste zana horre, Ai, ama. Bueno, besarka handi bat, eta gurian jarraituko dugu. Hemen txidazkau, ja, oliaskoakin txupatxusak prestatuta, nik ingo tempura prestatzen jun, ik barazkikin oso ondo moldatu haiz, jungo haiz makiltxuak iten, eta ikinar maionesa ingo igu, bale? Hemen daga garrautza bat, ospina hemen desente baino tanto pare bakarri bota berdizkiok, bale? Kilorian olilua, eta gatza eba ekarriko izut, gatza ekarriko izut. Segulaina dezu maionesa? Ez dut esango. Ez dut esango? Gero ikusiko, a ber. Bale. A ber, igertezu. Bueno, erre ezingo jau, ingo ekena garrautza bota, bikoitza oliluana, ospin tanto bat, gatza desente berrizatik, bezala sosito ateatzen. Eta gero, birringailua behian euki, eta jarraitu martxan, bale? Bueno, ekin, eta hik hauekin ebai, makiltxuakin. Azalakin dute, kendu barik. Azalakin, kendu gabe, kendu barik. Ezuek esate zuen bezala. Bale, eta hartuko etenanik, iteko, martxan jartzeko gure tempura. Bale. Bueno, eta Bizkaia oso aldago zabalduta. Bueno, lehen esan dezu, gehiago... Asmoa bai. Asmoa bai. Asmoa de lehenengo proietue, hasi baino eskarain, Urdaibaiko baian nortengo gara. Bai. Baina, bueno, gero helburu bada formatu apurtxu bete zabalduten joatea. Eta, bueno, printzipioz lehenengo eta Bizkaitik Bizkai guztia rapatu, gero Gipuzko eta gero Euskal Herri guztia, ez da? Gero ja mundu guztire. Hola, gustatzen zaite. Baina, gero aurrikusite aukingo gunken urrungo zonaldea, Bilbora joatea, Bilbon sartxean joatea gustako jakun. Izin be, federazio alditik bagabiz hor, formato baten Bilboko auzoetan zehar herrikiolak eta sustatuten. Bilbo handie da. Orduen ikusten dugu, holango kontuterako. Txerriki txarraka esaten bezala, txerriki txarraka eta... Gente animalko horitekela, Bilbon herrikirol zentro bat zabalduz gero, edo herrikirol klubet, hori esango, egiburu handian, da leku bat hartu, eta... Gero be, Gerniken be, esan dugu harri jasotxe, parraldeko jokoak, trontxea, baina, gero... Gero gehiago sartzeko ideiak ebai? Apurtxu bet hori finkatuteko unean, ja, sokatirea be... Vale. Apur bet ja sartxan gure dugu. Horre beste polea bat ipini behako litike, Pelota esatekenien abidez esaten dek, bai zesta, bai eskuz, bai... Bai. Pelotako, euskal pelotako modalidadea. Arlo guztik, bale. Pala ebai. Bai. Bale. Eta adibidez zeinek behar dik pelota munduan indar gehiago. Guain Gernik alden da zestak izton indarra hartuik, ez da? Bai, horre fenomeno sortu dan fenomeno horregaz, Ameriketatik etorri barrezin dira esan ja figura handiekaz, lan ona indauri eta gente engantxadori. Hori gaztetan ebai notatzen dek, azkenian, ez da? Gaztiak ja figura ikuste izkenian hortope, frontoia beteta, ja grina sartzen zailo ere bai gaztiai, ez da? Bai, horre Gernikeko frontoira, Jaialaiko frontoira joan eskera, aztelen baten edo azte baurruen basoaz, hainbete mutikotan eskato be ikusten dire. Inkluso inganera, Durungon be ja, neskak be topera zidire zestan, eta itxure hon hartxean. Gugure egune da, horri disiplina guztiek, inguruko herrietan zehar, bueltaka ibiltea, bai. Zegona, bale. Eta didez, harrin inguruan, harrin aldetikan. Jendia harriaik lantzea juten denien, harri modalitate guztik lantzen ditu bertan ebai? Zenek daka arrakasta gehiago, zein daka biharra gehiago, ez dakit, harri baldarra, horre txikila, zilindrikua, kubikua... Hemen, klaru dagoena da, zibidala, apurke eta batetik. Azkenin harri mundu honetan, modalidea asko dauz, eta baniko zabal bat da, ez da? Lehenengo harri txiki, gero golpeka hasi, eta gero ikusi ez, kirolari hori,
nora aldan moldatu beto. Arjatzaile batzuk, euren gorputzkediatik, beto egiten dira harria handizita, beste batzuk txikiseta, hori ez da lehenengo horin ikusten. Hori da, denbora apur bat pasau, eta norberak ikusi da apur bat eta lagundu bideratzen, eta gero berak gustora hon bidau. Alperrik eukiko dago fiziko kristona, eta harre txikisetan aldabela kristona nahi, baina espako guztetan, hor jaksta zerenik. Aurrena gustatu inbiatzea. Baina igual nahi nena esan da, igual jendia jutek, eta nahi di Peruren abezela errekorrain, 350 kiloa iritsi, edo beste batu nahiko igual etzekit. Egia esan, zer da jende o gaztiai gillen gustatzen zegauna, o zertan, ze uste jedekela harri jasotzia? Horre perfila askotako jenti da. Batzu nahi dabe, ja urten plazara eta ja izen honena. De korrikalari ja bezala, korrikak gauzago, baina geho zio, 1 metro, 2 metro, maratoiak, da betizio. Maratoian da bilena eta 1 metro itxin dabenak, ez di deportista itxuraz besti bolak, eta entrenamentos besti bolak, eta bize di atletak, baina ez dauk ikusi ikusirik. Eta hemen bebardin, eta torten da mutil bat, igual esatetzune, nahi da bela, urte bete barrun, Euskal Herriko txapeldu nahi zen. Eta ez aio, karna sartuzak. Eta esatuzu, zeurik pasa baten iri, hori bizi zen dut, mutil batek kristoen gaitasuneko esan, baina bere helburu hori zen. Ikasi, ofizio bata, hau ez da egun baten da bizien hartzen, eta gero ikusi inguru zela ondan, norbere buru ezautu, eta importantiena, txapeldune bat izeten dela. Hala, xe. Eta txapeldune goteko, bigarren puestu midau, 3. eta azkena. Dudi gabe. Orduan, idea horrekin etorten da, normalin ez da baskoik aguantetan. Holanda. Ez que egia esan, nik bai gaur egun, nik adibidez, nik semia segare bai 8 urteku bat, eta emate utan lehiak, eta baina inberdeko osatu, kirola. Adibidez, futboleko adibideat ipiniko zut. Umedanak, zuz zer, nire dizen Messi o Ronaldo. Bai. Messi eta Ronaldo, bi bakarrik munduan. Bi bakarrik munduan, eta igual 20 urtean bat. Hori da. Orduan, gozatu, momentuaz disfrutau, eta gero, etorreko bat hori bida, Dudi gabe. Holanda lan. Dudi gabe. Bueno, eta zein dia kirolak guantxe sartzeko prest daudenak, adibidez, esan dezuen bezala, arrauna eta harri jasotzaile eta pelota daude, esan dezu sokatira sartzeko da hola, zein gehiago daude hola? Hombre, azkenean herri kiroletan zentretan bagara, kirolak haurin artean, disziplinak haurin artean asko, ez deki zer ikusirik. Ez deki zer ikusirik etenik aldetik, erabili behar dazune materiala gaitik, espazio gaitik, orduen, baulango zentro batera, egizan be, zentroan karakteristikek nahiko ona dire, azkenean 3 metro karratu deko guz, eta altura baten 7 metro inguru hartxan dauz, orduen, horre alderdetik ondogoaz, adibidez, guztau bego nahi eskolaritxagaz sartzea, baina horri ja... Hori bastante komplikau da. Beste mundu bat, egurra berde, gaizkorak... Tempora asko, ekonomikamente gasto asko dauke kirol bata. Baina, tempora asko... Baina denboakin idea edek sartzen jutiak kirol desberdinak. Gure da, hasiera baten, hasi barri dugune proiektu hau, egonkortu edo asentau. Eta adibidez, jendia juten da zuen zentrura, zenbak nirakasle daude, zenbak jende dago bertan etortzen dian jendia atenditzeko, nola ziak dinamika bertakoa? Nik adibidez, nire harri jautzeko irakaslenaz, eta ikustutena da, jenti engatxetan hasi dela. Zer hona? Bai, 3 aste lau emiguz. Egin duen tailerrean. Gota meretzi lan urte horretzin. Ipini gendun gainera, kupu bat ipini gendun. Ogota masei. Eta golpin betezin, ogota masei. Benetan, Bai. Horiek arrakasta aitzela, ez da? Bai. Eta gana gehiengoa emakumezkoak izin ziren. Bai. Bai, eta gaur egune bai, eta gaun puntxakin zea, pentlatoia eta hori danak sustarteko ideak bai, han kiroloi guztiak erabiltzia. Hor helburu da kirolarizia atati. Kirolariek ateatzia. Eta formetan da kirolari hori, berak erabakiko dago, ze bide hartu. Nahi badu, behintzat leku bat eukitzia aurre egiteko, ez gelditzia goguak. Hori da, ofizio hori bakizu, eta bueno, zuk erabaki ze bide hartu. O txapelketa, harri jautzeko txapelketa jun bakarrik, edo pentatoira, edo danera, edo, bueno, hori norberak erabakitzen da. Baina baintza ofizio ikesitxe. Ze hona. Ba, eze gero hortik fundazioetik be, esatuko da kirol elkarte bat, hiru kirolakaz osatute gongo dana, orduen bertatik sortuten dan kirolari, aukera gongo da kirol elkartera horra pasetea, eta kirol elkartetik lehiatu gure badau, fitxa federatu datara gure badau, hor bere kirol
ibilbidea azteko aukera hori baukingo dau. Ze ona. Bueno, eta bertan, iten dituzue taierrak ebai, ez da? Ze taier mote Hori, dituzue? indugu harri jasotxeana. Vale, eta nola dihoa adibidez Bai, taier ez bat horre. harri jasotzaia ina? Bueno, Tailer hori? Bai, Bueno, tailer hori izen zan azkenin, modan dago izan hiru harri irun. bai. Gentik, ikusteko zelan egiten daben, azaldu apur bat harri jautzean historia, evoluzio hau, ze momentutan gau izan, eta gero, eurek aprobau, harri txiki batzuk erun, eta ikusteukela, eta zentzazioek hartu, eta behar guztetakoen, edo ez. Amo bat ipini, engantzetako, Vale, amu bat ikusteko zertan datzan, karamelo bat eta ja... erakutzi, hau holan da, eta, gero hau aukera aukiko zu, nire gona zamen, nik erautziko, eta segitzen muzu, horren maila... Ibilbidea ja, horren jartzeko. Horren bai, maila altzari. gero ja hortik guke promozioetan duguz gure entrenamentu saioak, eta gure dauenak, Hau erdire, Josua. erreserbetan... Bai, erdirain, bai. Eta adibidez, bertan jutia, bertan taierrak, ekonomikoki nola dia, garesti Bai, dia... ez, taierrak doiniko... Doainik dira, bai, ze ona. Guk hor kartelo bat ateraten dugu, QR kode bategaz, etortik Bai. jendeak izena moten dau. Nun eman behar da izena, adibidez, ez badak ez dakin batentzako ez hemen. guk hor gure sare sozialetan, Instagram eta Facebooken, Eta Sustabiz Fundazioa, Fundazioa, vale. eta gure webunean, sustabiz.eus webunean, bar dago egutegi belde bai, eta hor ikusi aldo egutegie, kartela deskargau eta izena emon. Ona. Eta hori naukingo dugun urrengo taierra, harri jasotxe nosten naukin gendun, lasto jasotxe eta lasto botatzeko taierra. Bertan, jendik itxeo apunta usan, azkenean disiplina ez da hain... bai. Baina, bertan Jose Martin Bustintzatu bera dela Euskal Herriko txapeldun 12 aldiz saltzetan. Da beste 16 aldiz botaten, gonbidatu gendun, bera delako referentena, igual ez da beste batzuk moduko ezagun herrikirol munduen bai, herrikirol mundutik kanpo. Claro, hori esan du. Eta gero emakumezkoetan, Garbine López de Uralde Arabarra, bera orain arte egin direzan Euskal Herriko bitxapelketa bakarretan, lasto jasotzen, bera gonbidatu gendun. Eta horbe, polito joan zen taierra, sortu dira izan sinergia kirolari eta gonbidatuten dugu zen referenten artean, jentea gustora geldituten da, eta oin, urrengoa, ekainaren 16an, Trontxako taierra. Trontxako taierra, bai, Bai. Vale, eta Trontxako taierran adibidez, zein jungo da, trontxalari bezala, bertan joango da, Trontxa eta Iparraldeko jokoan entrenatzaile dan Bingen Erleaga, arratxu da Gernika alboko herri txikitsu bet, bertako piratak herri kiroltaldeko kirolari eta zentroko entrenatzailea, berak erongo da aurrera. Ze ona, ze gauza eta ze interesgarria. Bai, eta nik ustena da, jenti engantzetan dagoela. Bertan boxin, taierra izan, apuntau zin neskabi, horren neskabi horrek, kuriosidade sortzen dau. Ze, karo, box hortan crossfit ditzen dabizu bai, eta inbeste kirolari biltzen di, guan entrenetan gabizen bitxartin. Eta beti deitzen dago, ezta? Ostra, jakimina hori zetan dabiz beste, eta horrek eruten dau, txispila hori biztera, eta urreratuan, eta ikusi harri hori eta beste, eta zeoa ez. Ni betorren gona. Egia esan, azkenengo 10-15 bai crossfitan ze arrakasta eukidun, eta inbeste crossfit, eta guain emateu crossfita herrikirolakin bat iten nahi dala, no? Komida tartean, crossfit iteun jendiak, oso kirol amerikarra o atzerritik etorri dana, baino bai askok herrikirolea egin duela, bertako jende potentia gania, ez da? Bai, nik, alderdi batetik oso, hori ona da, eta posgarritxe da, baina tristi be bai, bizi guztien eukigu hau, eta etorri berritzen dago, Ameriketatik ona kirol bat, jente askori zabaltzeko, hamen dauela Euskal Crossfit hori. Hola, xe. Hola, da. Baina, bizitan gertatzen dira gauzak, eta balixo dagoa jenti gantzetako, eta jentea be, hori topetera du, azkenean pelabur batean, dinamiko direzan kirolak praktiketea, eta eslarri luzetute orduen engantxe horren barruen, zuk esan dozu muen pentatoloia eta hortik bideratuta, orduen horre jente gaztean ganbe, badeko gantxo hori. Bai. Bagiztak, hau berua, hau murriztuta, oso ondo, barazki hori botako duzue honea. Hemen txejarri. Eta hain bihar deu, gazta urdinan krema bukatu, bale? Orduan, gazta urdinan krematua bukatzeko, ingoekenadek. Maionesa honea bota, eta ingo dezuena da. Jogurrakin naztu maionesa, 2 baratzuri ale zuritu
eta txikitu, eta jogurra eta maionesara botako deu, eta hoi gutxi balitz, ebai gazta botako deu bertara, eta danak inaztuko deu, bale? Gaztak inazteko nahi bezu betu aurrena. Osorik. Bitako bat, hastia gaztakin hemen, zanpatzen, da gazta pixka krematzen, jogur pixka bota, eta gazta eta jogurra krematzean nian, ja maionesa bota, eta baratzuri gordina, bukatzeko historia, bale? Venga, hoi zuen kontu, ni hau prejitukoet, aurrena oilaskua, eta gero barazkitxuak. Venga, bagiztak eta txirrik itxarraka. Hone, berua hartu du, oilasku igatza pixka botako jau, eta bagoaz. Bueno, eta bikote, eta hierroietan martxan jarri nahi badeu, nun eman bihar da izena? Gure sare sozialetan nahiko aktibo gabiz, batez eta gero segitako asmoagaz, baina, bertan gabiz publiketan, entrenamendu saioetan ja lanean dabizen, kirolari desberdinek, jenteak ikusteko bai Enar eta bai Bingen zelan dabizen lanean beste kirolariekaz. Bertatik publiketan gabiz dana, bai Instagram eta Facebooken, eta gero, Sustabiz Fundazioa, eta gero, gure webgunean, sustabiz.eus webgunean, bertan egutegi begitu eta handik QR kode baten bitartez, emon alko daurie izena, eta saia etorri. Doainikoko tailerra direz, eta gero gustabezkero, orduen txigia alko daurie entrenamendu saioak reservetan joan, horiok. Nola izaten dira, astelenetik ostiralea, asteburutan ebai, nola moda. Hau da zuen hogi bidea, guantxe hau da zuen hogi bidea, ontan nik atzezeate? A ber, nik Bizkaiko Herrikiol Federazioan teknikari modu egiten dau lan. Azkenean federazioa be, fundazio barruen patrono modure sartute dau. Orduan, nik gehien bat herrikilotako ardura du nabil. Eta bai, hogi bidea horixe da, hortik bideratute, baina hau proiektu barri modure, boen buru belarri honetan. Eta irekasuan, Inar, basekia baserritarra izela eta baserritarrak lan baino gehiago ukitzen zuela, ez da? Bai, askotan baserritarrak danin deinunez. Danin deinunez, hori destek egitea, Danian da Danian. Ez, bai, baserri bizina, okela saltzen dugu. Bai, Bai, eta okela saltzek, aragila saltzek, etxez-etxe egiteken hori, paketiak inda, edo? Bai, etxez-etxe eta baita karnezero bai. Eta horrez aparte, transporteko enpresa txiki badakat. Eta horre ibiltzen gara, eta Sustabizen bai, eta danetik pixkat. Danetik inbiar azkenean. Askotan ordu falta. Eso, ondo. Eta lote nola itetu zuen lotiak eta? A ber, esan. Bueno, parkatu, truko mateuko zu hau. Batzu ja nola pikatzeken? Baitu, nik esako txiko jat, betuzak, Hartzen laguena hundit ja, hemen, hartzen ja gaina, hola, erditi moztuekela, teitek ikarra jatzen indarra sobran daka. Golpe bat emate gona, eta ja aplastatu hilu dana. Eta honek ja, pasa txiki bat emate jok, bat honea. Bestia honea, eta pikatu takak. Oso ondo. Ondo, ez da? Kendu hauek kendu gainik, hau hemen organikoa gota, atxukun ibilik gaitu, bale? Maionesa ze? Maionesa, inberrezua ja. A ber. Kristo nahi indeki. Horitu gorputza garra, engainazte sartuko nea, guain pratuko dugu. Hori guain naztu honea, eta gero beha pikatzeunakin, ebai. Hau neko lan. Botako jogur gaino. Bai, illa dana botako. Bale, eta nik guain hasiko naiz barazki botatzen. Orduan, aragiloteakin egin ginela. Eta zeitenek etxe aragilotek nolakoa prestatzen dituk? Bueno, guk emotzen duen aukerak di, 3 kiloko loteak, 5 kiloko loteak, eta, gero, klientela bat da, nahi zeten dara, txal erdi, o laur den, edo arkoi hauken jenti, Eta izite dituk, ze arrasakak adibidez, behi motazkak? Gorriak, limusinak? Limusinak eta blondak. Eta blonda? Bai. Blonda jakitania, esatean ez da? Hori da. Erra katxarro dituken agoiek, Bai. Bai. Lotiak eramate dituzue, zuek prestatu dituzue, o arategira eramate zuen arategikoak prestatuta gero lotek zuek banatu, o nola kudeatzen dek hori? Ez, hori bialtzen du natiko hiltegira, eta, guk gauk erutu txala, horre importantzia asko motitzeu. Animalizio segun zelan kargau eta zelan juten da, Claro, tensioi gabe, lasai gutia... Orduan, transporte hori guk itxeu, eta gero lateuan oinatin, hiltegin bertan, eta horiak arduratzen di hil, eta lotik egin, eta dana, eta gurik artezku etxea. Eta gero zuen paketiak dituzue banatu, Hori da. Ondo, aspertzeko demo ikentakak, Ondo, familia baldaka zue, bilok, bikotia edo zehose. Bai, ni eskondutena, eta, ume bidakat. Ume bi? Bai. Ondo, Xugare eta oinatz, xugare 9 urte, oinatzek 6.
Vale, ni bezala bai, bueno, neria 8 eta 5, guantxin lehain udata gero itezkile, 9 eta 6. Bai, nik sekat mutila sarrena eta neska ire aldean ziz, ezta? Igu zubaldakazu. Ni tranquilo business. Ni tranquilo business, Está bitxarto, Acertado, bai, ondo. Bueno, eta zuei, herrikirolan asuntua, pelotari ezekit, aita o amona o pelotari guan, o... Bagin ere, aitona, lekuan ikusinean, 1903 urtian, Beasaingo plazan arginano pelotari atea guala jolatzea, bai, pelota jagoan. Bai, gaukindo, ba, non dizidu, bai, zueza izen pelotari, Eno gatea, surfista eskasa. Eta, baino baltzen dukan. Bai, ez, nik herrien, ba, bueno, sortu berri bez, baina, bai, urte gitxiko sortu zen ni dimeko naz, da bertako Txumuluzu eta pelota klube, eta hor segidu dute nire bilbidea, bueno, gero klube saldutu berri izan, ba, bueno, ba, bikotek aurkituteko, ze asko bezkara leku askotan, da, baiti, atxerarin bat horrelari, ba, kanbietako klube saldatu ber, baina, bueno, bai, dimeko pelota eskolan, eta, bueno, gero herri kiroletako kontue, baina profesionalki sartuteko kontue, hor, bueno, federaziotik horre lan asko biten dugu eskola kirolagaz, umeakaz, orduen, ba, bueno, horren gestinoaz, ba, gero apurke, ba, ardurege bartxean. Ondo. Eta zu, Inar, nun ikasi zinun harri jasotzen, no? Bueno, nola sartu zitaizun gina, bueno, baserritarrak izan da, beti erkirolan munduan ibilita ez da. Bai, gure hausun San Juanak ospatzen di, eta beti, bueno, erkirol zaiu beti izen da. Eta, bueno, nigume umetatik beti fijau izen ditzen, ba, hause, harrixiakin, harri jautzailekin. 16 urtekin, ba, hasi ginen hor, Pedro Langai esker, hor sartu ginen mundu hortan, engantxe honitzen topera, eta gaur arte. Ona. Agosorik bota da ona? Bai, botazak dana, dena naztu, eta ingokena hori dek, guain, edalontzi batzutan sartuko jau, bai. Baitu, oide, naztu hori, goiarakin, bota horrea, gaunduko ipizkat? Bai. Venga, ez dut horrela, horrekin nahiko. Oidena naztu, eta ingokenak edalontzian sartu. Vale? Bat, eta bi. Dena bete gabe, pixkat, pare babiat, oidek. Vale, hau listo, hemen tempurako historike bai listo. Epa, hau honea. Ba, izta, bukatzen, batzu ja falta zaikorrea, vale? Sustantzia mateko. Vale, ingo deuna da, hau ere bai atea. Ne gustatzen zai, tempuran itendian gauzai, beti bixigarri pixka topatzeko bertan, gatza bota pixkatola gainetikan. Vale, gatza botazio, oso ondo. Vale, hemen, eharra, triskantza montatu deuna, beti trekitzen azte ganean gauzak, baina, bueno, goxi bateako zeigu eta hori izango balekoa. Eta hemen behitu zen berezi indizkiun, Itxura ona. Itxura ona, eta hemen ningo deuna bufalo salta ontati pasa, eta behitu ze gauza bereziak prestatu ditugun. Ai, ama, bat, bi, hiru, lau, hori bai, holako desinte jangon beharko dituan harria moitzeko, ez da? Bai, horrek esilik indarrak zuik emon. Lau dozen egual bihar. Lau dozen eguantxe zandek egila. Ai, ama, zer emateu indar gehiago? Aragiak, oiaskuak. Kaldera ona. Oiasko asko, berdi harria moitzeko, ez da? Oida. Probadero bateri bitzemo hiri bat, 1000 kiloko harri batekin, arek erungo hau. Baina, zemat, oliasko ipini da harri hori iruteko. Hortziok asuntua. Bueno, eta hemen jarriko dituguna ja hauek sola prestatuta. Koraka, piperrak, asenaiuak, kuyatxuak, hemen ebai bestia eta bestia. Hau hemen lagungarri bezala. Bueno, eta bestia guain beteko dugu. Ingo diguna da berde pixka jarri gainean. Vale? Eta bikote, indilu, gaurko errezeta, tita batian. Eta hemen ikusi zuen, ehundoko txupatxuza prestatu izkiu, eta jarraitu sustabiz fundazioakin egurrian, eta Euskal Herri guztia harrapatu, eta getxoe bai. Bueno, lagunak, bagizue, herri kiroletan ebazue murgildu, area jun dago xatu, dena doain. Agur.